Egunon Irune guapísima, zer moduz? Kaixo, Mikel, zer mozu? Oso ongi, ni hementxe biziko nitzake, bai aldaleku hemen hobe bat jartzeko. Ez, baina jarriko nizuke, Oso ongi, txakolina, bokero, oiak, antxoak. Egaluzea. Oi, egaluzea, zemat gauza goxuak. Beti kontserbak, ez da? Hemen ikusten duan ez dena, denda honetan dena kontserbagile. Gaina suerte dakazue, portu ondoan dagoela. Noski, eskura daukagu dana. Zein da zuen produktu izarra? Gure produktu izarra, antxoa. Antxoa da. Badakit baita ere ustu tailerrak eta bisitak egiten dituzuela. Bai, gehien bat eskolentzako edo kanpotik etortzen dian jendearentzako, erakusten dugu nola egiten ditugun antxoak, eta aukera daukate gero beraiek egiteko, eta etxera eramateko beraiek egindako antxoa. Zertan ari dira guan? Bai, antxoa egon da, 6-8 hilabete gatzetan, Bai. bere barriketan, eta atera dugu gaurko behark deun aina, Bai. eta uretatik pasa dugu, eta banan-banan jarri ditugunen, raspatu ditugu pixka bat, azalata kentzeko, eta hemen ja adira kentzen diote bustana eta tripa, Bai. eta ja banan-banan xargatzen dituzte eta lehortzen jarri dituzte. Jak, bukaera. Bai, Irune, oain gustatuko litzaidake posible baduzu pintxoren bato prestatzea, nik kalea ateatzen nahi jendeak probatzeko, ta? Bai. Bueno, a ber, ze pintxo prestatuko jazu? aurrena egingo dut aguakatea Vale. antxoarekin. Eta gero botako jogu sesamo semilla pixoa. Begira. Eta horien jarriko dugu antxoa. Antxoa, buah. Oso ongi, zuk entzuten alduzu zer esaten ari den, Jan. Torri, torri! Dantzatingo nuke zurekin. Ze goxoa, Irune, maravilla! Osuna dago! Honetaz aparte beste pintxo bat prestatu duten ere lankideek. Bai? Bai. Denak eramango ditut. Noski bai. Oso ongi. Aizu Irune, placer handi bat ezan da zurekin egotea, azerenda polita dakazuen, eta bueltatuko naiz bai ala bai, bale? Bale, ba, Venga, aio Irune, ongi zuki. Aio! Aio! Maiz ordendak lortu du nire kalitatezko zeilua. Haupa Maizor, venga! Hortza! Kaixo egunon. Maizor dendako pintxo zoragarrik. Zeinek daka ahoa handiagoa, antxoak ala sardinak. Antxoa. Antxoa. Bai, zergatik ustezu ba? Ala galako. Antxoa, ala xera artista, jai! Atia, zakoa! Arratzalien auta. Zago xua, ez da? Aio! Is to the pinching to the getaway. Which of these pizzas zeinek darama antxoa? A. Putanesca pizza, umami pizza, eta C. Napolitana pizza. Putanesca. Putanisca. Putanesca. Bai, alaxe da, putanesca. Yes, it's putanesca pizza, very good. Okay, you eat to the pinching. Hartu pintxoa. Very good, antxobin, aguakate. A ber, goxua dagoen. Goxua. Goxua. Goxoa. Goxoa, aio. Goxoa. Ui, begiratzen ari zinan broma dela beitu. Nola jakin antxoa bat ona den? A, bera eta kolore gorriska behar du. Mamitsua eta leuna behar du. Eta Z, begiak urdinak behar ditu. Qué bonito, por favor. Aize polita. Etzago be. Zuk ere bai ala uste duzu? Aita zen. Bai, pues B da. Serio? Alaxe da ba, oso ongi. Pista batzuk. Artista batzuk zeat, Ikerketa baten araberan, osasuntxu egoteko janari batean zenbat antxoa jan behar dira. A, 6-8, B, 10-12, C, 14-16. C. Ah, 6-8. 14-16 antxo asko da, B. A, oso ongi, 6-8 tita batean esan du, zuk antxoa zale altzea. 10-12 asko da, Gustatzen zezu, probatu, 6-8, bai! Orduan zer esango duzu orain? A, maiz ordendak, horrelako antxoak egite du. A izango dela, bai, asmatu duzu! Eta laguntzarik gabe! Aguakatekin, ona arra ez da? Oain lanea ez da? Venga, ba, segi hortan, aio artista! Aio!